eskoletako ikasleak gara. Eta lehen gizakien historia kontatuko dizuegu. Hemendik ara da historia aurrea. Eta hemendik ara da historia. Eta gertatu zen duela 5 milioi urte. Eta lehen gizakiak hemen bizi ziren. Eta hemen bukatzen zen lehen idatzirekin. Lehen gizakien arbasoak tximinoak ziren. Eta lurrean ibiltzen hasi zirenean bere gorputza aldatzen hasi zen. Bere ilean gutxitu eta bere burua gutxitu zitzaion. Nola janzten ziren, udan biluzik joaten ziren, neguan animalien larrua janzten zuten, larrua garbitu eta lehortu behar zuten. Non bizi ziren, udan eta goitzean kanpoan egoten ziren, eta neguan eta gauean kobazuloen barruan egoten ziren. Mamutak, bisonteak, letarginak, oreinak. Kobazuloak, zuharriak, aizkora, eta larrua. Jaten zuten animaliak ehizatzen eta arrantzatzen zituzten. Oreinak, mamutak, bisonteak, arrainak, primituak biltzen zituzten. Ehizatzeko lantza, aizkorak, askonak abiz, ezugez eta makilez egiten zituzten. Arantzatzeko arpoiak erabiltzen zituzten. Eta larrua kentzen zioten animali. Zuharriarekin. Josteko ziria erabiltzen zituzten. Australopithekusak Afrikan bizi ziren. Eta gero Homo habilis bizi zen eta tresnak ikasi zuten egiten. Gero Homo erectusak beste kontinente batzuetara joan ziren. Europara, Amerikara, Asiara, eta hor hotza egiten zuen eta zu asmatu zuten. Hildakoak lurpera zen zuten eta zulo bat egiten zuten eta hor gorpua esartzen gordetzen zuten eta lan tresnak ere bai. Eta herriak eta aria gainean botatzen zuten. Artea, kobazuloetako
sabaietan eta hormetan margotzen zuten. Buztina, ikatza eta mineralak erabiltzen zituzten. Horizka eta beltza koloreak erabiltzen zituzten. Margotzen zuten mamutak, oreinak, zaldiak eta bisonteak margotzen zituzten. Eta eskuak eta oinak eta pertsona.